Detaile txiki bat, hotza handitxa itzen daben egun honetxetarako. Ez dut nahi esan, hau osasunandako bere biziko garrantzizkoa danik, baina bai zer ikusi zeukitzen dau kokoteko minan etorreriak. Badakizue, joera natural badaola, instinto bat kaso honetan, ez dakit zein dan bere arrazoi evolutibua, baina hoz da honian, joeria dakau alako zorbaldak izkurtuta eta gure kokota zorbalden barruan sartuta eruateko joeria. Jakina, ordu edo postura hau ordu askuan eruan ezkero, kokoteko minan etorrerianako beste laguntza bat da. Orduan, honen kontra eitxia eskatu nahi gonetzuek. Hau da, instinto hori kontrolatzen saiatu. Azken finean, holan joan edo holan joan, kalian grado bardina egingo ditzu, 0 grado badaoz holan, 0 grado daoz holan bebai, ez da temperaturia igotzen, eta ez dozue zelako babes gehigarririk eskaintzen korputzai. Orduan, gonbidatzen zaitxuet beraz, hotza handixa dagoenean, tranquil, bufanda egoki bat, eta danadalako estalkitzekin hori bai, baina zorbaldak errelajauta eruatera. Ia forma honetan, negua hobeto pasatzen duzue.